Kaixo, Garazi Pagola naiz, eta, bueno, gaur ondartzara etorri gira, Zurriolara, eta kontxara ez gira joan, zergatikan me daba pereza. Vale, ondartzara etorri gira, hemengo ondartzak, Gipuzkoako ondartzak, pixka bat ezagutzera. Bueno, hasiko gira Hondarribikoakin. Bueno, Hondarribin daude bi ondartza, eta batek du izena zentro, eta bestiak derecha. Hondartzan zentro dago arez txuriz osatuta, eta minusbaliak joan dezakete. Eta ura bare-barea dago, itsasoa barea. Eta hondartza deretxon dia oso mendian antzekalean dago, eta da harriz josita dauka ura oso bortitza. Eta minusbalientzako minusbalia daukatenek ezin dute joan, aire joan beharko lukete, bestela misión imposible. Bueno, orain Zurriola ikusiko dugu, bueno, Zurriolan gaude. Bueno, area da aurre kolorekoa, baina ikusten dugu que está hecho una puta mierda. Eta honea etorri daitezke minusbalia duten jendea. Eta hemen surfa asko egiten da, eta itsasoa oso bortitza da hemen. Hemen area da como el rey de Salomón. Eta, bueno, nik inoiz ez dut egin surfa, baina, bueno, telebistan ikusi izan de surfa egiten. Bueno, orain Hondarreta. Vale, Hondarretako hondartzan da area Zurriolan bezalakoa, eta aurre kolorekoa, como rei Salomón, ura askoz, itsaso askoz bareagoa da, eta nola oso urruti dagon, que me da una pereza del 15, Hondarretara joatea. Ontzeko hondartza da Zurriolako eta Hondarretako are berdina, baina da pixkat finago. Handia olatuak bareago, itsasoa bareago, eta itsasoa barea dagoenean, eta itsasbera dagoenean, joan daitezke Santa Clarako hondartzara. Santa Clarako hondartza area ere fina da. Aparece ura dagoenean itsasbera, y aparece dagoenean itsasgora. Bueno, esan dezakegu dela playa de inserso. Bueno, orain hemengoak bukatu ditugu, eta orain jango gea Ural kostaldera, Urora. Jango gea Oriokin, eta Orion dago area urre kolorekoa da, itsaso oso bortitza. Orain Zarautzera goaz. Zarauzko hondartza oso area da urre kolorekoa, leku guztitan bezala, eta han itsasoa beti egoten da bortitza. Area joaten da jende asko surf egitea. Bueno, Zumaian Santiago hondartza, esan dezakegu ere bai, que es la playa de incesos. Bueno, Debako hondartza da bentosa, hau da, aire asko egiten duan. Oraingoaz Mutrikoko hondartzara, azkeneko hondartza, Sarturdan. No? Sarturdan. Hondartza, Sartudradan. Eta han, harriz txiki osaturik dago, eta da playa budista. Vamos, que ahí todos se ponen en pelotas. Y txikitatikan hondartzara joan izan naiz, nire amarekin eta bere lagun batekin. Eta honea etortzen ginen Zurriolara, kontxara ere joan izan naiz bi aldiz edo gola, eta behin nire urte betetzetan Hondarretara. Behin joan nintzen Zarautzea, han eukalako lagun bat, eta igeri ere bai.
hasiko nintzen dantzatzen, baina, bueno, jende asko daude, txakurrekin eta hola, eta orduan ez naiz hasiko dantzatzen. Baina kantatuko dut, bat ondatzena. Eta, bueno, hemen ikusten duzute, hau dela egurra, eta egurra oso lodia da eta asko pisatzen du. Eta ni leheno harri jasotzen nun, baina orain nola mindarra falta zaidan, orain ez eta harri jasotzen eta asko kostatu zait hau ekartzea. Hondartza asko eta ederrak, hemen kanta hori txitosoak. Hondartzak Euskal Herrian, hondartzak oporraldiak, hondartzara urrutira joan gabe. Bueno, niri konsejo bat emango dizuet, baldin bat zaizue olatuak gustatzen, joan zaitezte Kontxara, Santa Clara, Uhartera, Ondarretara, eta gustatzen baldin bat zaizue surfaitea edo olatu handiak, Zurriolara, Zarautzea, eta hola. Bueno, lagunok, bukatu dugu gaurko bideoa, eta, bueno, plazer bat izan da zuei hondartzak erakustea eta esplikatzea. Eta, bueno, urrengo bideoan sorpresa bat da, suskribetu zaitezte hemen behian. Eta, bueno, urrengo bideoan ikusiko da. Bueno, aio!